Los Arcosetik, hemen Nafarroatik. Lasterketa ja hastear da, gidaria den Alen Zabala prest daukagu, hor helmugako marran, eta, prest gaude, lasterketa zirrarri honi hasiera emateko. Datu batzuk errepasatuko ditugu, Los Arcosen iaz 2025an lortu genituen emaitzak gogoratuz. Iazko laugarren mailako ikasleek 14 bira eman zituzten guztira, eta birarik onena 5 minutu eta 5 segundutan izan zen. Guztira, ordu eta 25 minutu iraun genituen pista edo zirkuitu barruan, eta gure azken bira 8 minututan eman genuen. Hau da, guztira, 39,2, hau da, ia 40 kilometro egin zituen kotxe elektrikoak. Eta, orduan, bueltako bataz bestekoa 6 kilometro, 6 minututakoa izan zen gutxi gora bera. Hau da, Los Arcoseko zirkuitu honi bira ematen bataz bestez 6 minutu irauten genituen. Hemen dugu baita ere berriro Elaia Mujika ikaslea gurekin, laugarren mailako tekno eta fisika kimikako irakaslea, eta Naia baita ere. Ze esperantza daukagu, karrera hastear dagoela, ze uste duzue? Igual aurreko urteko markak aldizen hobetu edo, aurreko urteko markak aldizen hobetu, eta gidarixak ondo pasati eta hoxe. Aldan medixi behintzat pixkat baja edo. Eta helburu bakarra karreria maitzi daukela, alenek ero gidarixak, eta hoxe ondo pasati. Hori da, 14 buelta horiek gainditzen ditugu. Oraintxe ikusten ditugu, mun honetan auto gehiago helmugako lerroan kokatzen, haien postuetan, gure autoa zorionez aurrean dago, bai? Hori abantaila txiki bada, ea aurrean eusten duen, ezta? Hori da. Hori. Eta, giro haizetzua dago, apur bat, baina, gainera, ohartzen bazarete karrera ere, pixkat aldapa goran hasten da, bai? Badirudi lerro zuzena laua dela, baina pixkat falso llano bat bezala dago. Pixkat goruzke. Baina, gidariek beroketak egin ostean esan digute, aldapa beran joan bitartean, sekulako abia da hartzen dela, bai? Kodatu behar dugu, zer, ikusentzulei, zer, aldapa beran, ez dela, zer? Renoari, hori da, balasta, ez dela, balasta, azeleragailua ez balasta, ez dela azeleragailua mantendu behar, hori da. Eta, aprobetxatzen dut, hementxe Elaia dagoela, Naia ere, baina, Elaia fisika kimikako ikaslea izanik, aprobetxatzen dut komentatzeko baita ere, aurki, pizkat honekin lotu eta baita ere, kotxe elektrikoa eraiki duzuela aprobetxatuz, eta fisika kimika irakasgaian, fizikaren adarra den zinematika gaia landuko dugu, mugimenduarekin erlazionatuta dagoela, eta horrekin lotuta ikas egoera bat, problema bati erantzun bat ematen saiatuko gara, bai? Problema hori zertan datza, behan dugu azalduko dizue, baina, imaginatu behar duzue, kotxe elektrikoarekin zoaztela, 30 kilometro abiadura konstantean, eta bapatean errepidean, bidaren erdian, txakur bat gurutzatzen duzuela, edo txakur bat gurutzatzen dela. Galdera izango litzateke, txakur hori gurutzatu da, zuk ikusi eta 20 metrotara. Gai izango zinateke ere txakurra salbatzeko, galdera horri eman beharko diogu erantzuna. Gorra, Ni frenazu mogonean eta jazta, zena zapalduko. Edo zapaldu bestelaik. Una edoz. Hori da, noski guztiok balasta zapalduko genuela. Baina, gero, kontua zer da, zuk balasta ez duzula segituan zapaltzen. Zuk
oztopo edo txakur hori ikusten duzun momentutik balazta zapaldu arte, hor erreakzionatzeko tarte bat dago. Segundu gutxi batzuk, milisegundu batzuk soilik, baina hor denbora bat pasa da. Denbora bertan zer gertatu da. Zer egin duzu? Distantzia bat, nahi gabe aurrera egin duzu. Hori da. Aurretik zen eraman abiadura horrekin. Abiadura uniformez. Abiadura zuzen uniformez. Eta gero, ziko ginateke balastatzen, dezeleratzen, abiadura jaisten, guztiz gelditu arte. Hori, abiadura zuzen uniformeki azeleratua izango litzatek. Bai? Gure publiko artean dagoen Aiora beste arte barrezka ari da, baina, bueno, bera ere, kontu honekin bada ari da zerbait ulertzen, ez? Kontzeptu garrantzitsu batzuk. Bintzatu neuzkisak urten dago pixkat, Hori. Bai. Egueldixe hobetzen du gure karrera hilantzako. Hori da. Egueldi hori ase gitxitsua, ia ase baiko beto juten dizen, porque injarra bir dugu. Hori. Hemen ditugu ere baitere mutil batzuk, Ikasle batzuk, bai, agian hitz egin nahi dutenak edo, Beñat, animatzen bazara, bai, haupa Beñat. Bueno, eskerrik asko, guaz eskisak urten da. Hemen nago berriro ere. Zuk ez duzu entzun, baina, bueno, Ez. pizkat honekin girotuta, bai, kotxe elektrikoa lasterketak, abiadura, horretan girotuta, fisika kimikan, hori, erronka bati aurre egingo diogu. Erronka da, zu kotxean zoaz, edo bapatean, txakur bat gurutzatzen zaizu. 20 metrotara. Denbora ematen dizu txakur hori salbatzeko? Nik pentsatzen dut, baietz, ez? Bai, ja. Erreakzio abiadura azkarra baduzu, geldituan zara txakurra jo baino lehen. Hori da. Fisikaren arau. Hori da, zuk esan duzu. Erreakzionatzeko denbora bat behar duzu, bai? Zenbat izan hori da denbora hori? Ez dakit, hori ja ez dakit. Gutxi, ez? Normalean, milisegundu batzuk. Bai, baina denbora horretan aurrera joan zara nahi gabe. Orduan, distantzia bat. Ibili duzu. Distantzia horri, erreakzio distantzia ditzo. Eta gero, hori da. Eta gero, hartu ideiak. Talde lanerako. Eta gero, hasiko zinakete balastatzen, frenatzen, galgatzen. Interesgarria. Eta hor ere, frenatzen distantzia bat egiten duzu. Guztia, bien batura izango litzateke, gelditzeko behar duzun distantzia totala. Orduan, gelditzeko distantzia 20 baino txikiagoa da, zer esan nahi du horrek? Txakur hori zer? Salbatu edo... Salbatu egingo. Bai, salbatu. 20 baino handiagoa da... Agur, txakurra. Hori da. Kontua da, txakur gizajoa. Bueno, guk simulakro bat egingo dugu, bale? Panpina bat erabiliko dugu. Baina, bueno. Egin genuen bideo. Hori. Egin genuen, bai. Oso ondo irten zen. Lehiaketa batean parte hartu genuen, bai. Bideoa grabatu genuen. Ikasle askon laguntzaz, beste fisika kimikako irakasleak ez diren beste arlo batzuetako irakasle batzuen laguntzaz ere. Esker bereziak, Zigorralda Zabal, Julen Zelaia, erderako irakaslea eta gaizkari, bai. Proiektu horretan parte hartu zulako. Baita ere, nirekin praktiketan egon zen Aritz, irakasleari. Aritz ja ez dagoela hemen, Aritz. Hori da. Bai. Bai, etortzeko zen, baina tamalez, ezin izan du etorri. Eta, bueno, badirudi ja, ia, auto guztiak, kotxe elektriko guztiak prest daudela, haien posizioetan, guztira, 11 kotxe inguru zenbatzen ditut, bai, publikoa ere gerturatu da, esietara, bai, handaukagu semaforoa boste argirekin zain, karrera hori lasterketa honi hasiera emateko, bai, antolatzaileak ere bertan dira, txaleko reflektanteekin. Eta han dago gure, nor da gure kotxean dagoena, Alen Zabala. Hori da, zen marka egingo du Alenek, gaurkoan. Nik espero dute oso azkar egingo duela Alenek, ez. Zenbaki bat ez nuen esango horrela zehazki, baina oso harin. Alenek hori kapazitate hori du, ez? Azkenean erronkak eta ja hasi da lasterketa. Handoa gure EcoDrive ondarra batxi kotxea,
ziztu bizian, abiadan, Hori ale. kotxe egin arte, Apa, hori da, amore egan gabe, aurrera, eta lehenengo arrapala horretan badaude, bai? Azeleratzen, badioi momentuz laugarren posizioan goazela, Bai, hor badago kotxen arteko liskarra edo, apur bat, ea Bai. norke hartzen den lehenengo postua postua. aurreatu. Eta lasterketa hau ikusi alduzu eta bernetan Gautxori, Badi, Zamora, Maili, Kirriski, Amarratza eta Gaztedin ikusi dezakezue lasterketa Hori, hau hori, zuzenean. Hori da. Eta hemen ikusiko baituzue zuzenean. Hori da, orain ordu batak eta 5 inguru dira, lasterketak espero kotxeak guztiz irauten badu, ordu terdi eustea, eta Espero dugu. hirurak aldera, baina, ondarara joango ginateke. Bai? Bai. Ja kotxe guztiak hartu dute lehendabiziko kurba, eta sartu dira aldapa bera. Bai. Oraindik bide luzea dute berriro ere. Hasierako puntura arte, baina hemen txegongo gara guzain. Bai, guke eskuinalde honetatik, zirkuituaren beste alde ere ikusten dugu. Bai. Jakitea, oraindik momentuz kotxeak ez dira ageri, baina Laster izango ditu. dira. Hori da. Bai. Eta, gure alenek, ritmo konstanteari Hori da. utziz, Abiadura konstantea, ez? aurre hartzen duen. Gero goratu, erreleboak egongo direla. Alen Zabalaren ostean, Gorka Badiola ikaslea sartuko da, eta Gorka Badiola eta gero, Oierre Arrostegi, bai? Beraz, 3 gidari izango ditugu gaurkoan. Bai, trebeak dira. Hirurak. Eta espero dugu, ez? Lasterketa on bat izatea, gaurko honetan. Hori da. Izate aterri dago, hori oso garrantzitsua da, giroa oso ona da, haize apur bat badago, baina Baina ez du hainbeste nabarmenik, ez? Haizeak, ez du hainbeste hotzik egiten. ez, giro ederra dago hemen, Los Arcoseko zirkuituan. Hemen gaude, ez? Oso ondo. Hori. Hemen agediri dira, lehengo kotxeak. Hori da. Eskuinaldean ikusten ditugu, lehendabiziko kotxeak, ea ikusten baduzu apur bat altuagoa zarela, Bai. ea galen non dagoen, identifikatzen alduzu. Ez, Gure kotxe kotxe guztiak elektrikoa. ia berdina dira. Edo zein Oso modutan zaila. orantxe gure eskerraldean helmugatik pasako dira, bai? Gogoratzen ditugu datuak, iazko markak 14 buelta eman genituen, guztira, ordu eta 25 minututan, eta bueltarik onena, biarik onena, 5 minututan egin genuen. Handira, gaizka asketa teknikariekin Alen eta Gorka, zain, Bai. haupa Alen, haupa Gorka! Bai, Bai. erreleboa emateko zain, Bai. ja monoa buzoa jantzita, Bai, dugu Alen, Lehen nahaztu egin gara, esen Alen, Oierra Arrostegi zen, eta Gorkak azken momentuko utxegita modura izan du, eta, Alen Zabala eta Oierra Arrostegi lastertuko dute, gaurko honetan. Bale. Esto zu parte hartuko? Bai. Bai. Nahasketa bat egon da. Ez, maskaltzen ari da. Gorkak oraindik ez du presarik. Jokaioa jaten ari da, erlaxatuta dago, hori da. Indar berritzen. Hori da. Hemen dator lehenengo Hemen, kotxea. Hemen dira, lehenengo kotxeak, 19 zenbakiarekin lehena, bai, holan bala itxura duen kotxea, beste bi igaro dira, hor lehia bizian doazenak, ez du oraindik ikusten, Hemen atzean. hemen dator. Bat, Bai. 2, 4, 6, 7, 8, Hori Oier! 10. posizioan, andoa Hau, Alen gure Zabala, haupa Alen! Oier, parkatu, Oier Arrostegi. Haupa Oier, eutzi! Zuzeneko Andoa, nahasketak, bai. ez, azken batean. Abiadura konstantez, igituz, abiadura konstantez mugituz, nira zuzen uniformea. Fizikako gai berria, Hori da, lantzen ari garena Josu Goitearekin. hori da, ere ikusiko ditugu ekuazioak eta bar, bai. Espero gainditzea. Zioa nola aldatzen den denborarekin, abiadura,
horrelakoak, eta ja, proiektu horrekin, Bai, kurtsoa bukatutzen emango genuke, bai? bueno, Ikasle hauek gainera, hori, ikasbidaian ere, pentsatzen ari dira, ez? claro, ez. Gogotsu, alzaudete ikasbidairako. Bai, preso gaude ikasbidaiarako, ez? Azken batean, gogoz Bai. beterik. Ikasbidaiei buruz hitz egingo dugu orain, une honetan, Aiora Blestiarte, eskerrik asko behinat. Eskerrik asko Bai, behinat. ikasketagatik. Hola, Josu. Aupa Aiora. Apa. Bueno, Aiora ez da fisika-kimikako ikaslea, baina, bueno, bai, laugarren mailako ikaslea eta ikasbidaian joango dena. Bai. Bai. Eta teknikoa. teknokoa, noski, hori da, teknokoa hori bai. Eta noiz zoazte ikasbidaia, noiz goaz? Maiatzak 25. Gora, zi, hori da. 25-29. 25-etik, 29-era, bai. Bai. Hori da. Astelehenetik, ostiralera. Bai? Bai. Lehengo lau egunak sorten, Bai. jarriko ditu, hor Pirineoetan. Bai. Zein da bertako plana, Aiora? Raftinga, piraguismoa, eta barrankismoa, eta ondo pasatzea. Hori da, eta segurtasuna Hori da. ur bizietan, alegia, Garrantzitsuena. ur aktibitateak izango dira, bai? Hortako ura hotza da, baina benetan aktibitateak zoragarriak dira eta merezi, bai? Esperientziagatik esaten dizuet. Baina bertako monitoreak eta oso onak dira. Bai. Espero. Hori da, eta azken egunean zer egingo dugu? Zaloura. Portaventura. Hori da, goizalden Portaventura joango gara, Bai. arratsaldeko 6 arte eta Eta gero, gauez Zaloura. Horrengo egunean, buelta. Bai. Hori da. Bai. Bai, ja, Tristuras, baina gogotsu. buelta. Bai, oso gogotsu. Mm. Asteletak amaitzeko prest, sobre todo. Hori da. Gero ja ikasbi, eta ja oporrak. Agoratu, ikasbidea joateak bueltan pizkatu Bai. oraindik 2-3 aste horietan lan egin behar dela, bai? Hori da, kurtsoa bukatzen da ekainaren 19, bai? Beraz Bai. ezaztu. Bai. Guztiz erlaxatu gabe. Ondo pasatzera goaz bertara, baina, baina pasa gabe. Hori da. Ondo. Bai. Eta, hori, eta beste zerbait esan nahi baduzu, ikasbidaiaren kontura. Ez, ikasbi ez gaur emaitzonak lortzi, pasan urteko emaitzak hobetzi, eta zelanik erut noen. Hori da, hemen, lehen da biziko kotxeak bigarren buelta eman du, bai? Ziztu bizian doa, egia esan, oso kotxe aerodinamikoa dirudi, bateria ere sendoa izango du, badirudi baita ere, bi kotxe boxesetan sartu direla eta orduan boxesetatik alde batetik berriz lasterketan inkorporatuko direla. Eta ea gure oierra erostegi, hori da, non dagoen. gidari bikaina. Hori. Ez dakit baten bate kronometratzen ari bada edo, ez? Imar, nahi, ez? Online, bale, online ikusi daiteke, bai, Los Arcoseko webgunetik edo, gure kotxe elektrikoaren markak zeintzu diren, eta baitere sailkapena jarraitu dezakezue, zuzenean, online. Eta ea, zer moduz di joan. Hori da. Eta, hemen daukagu baitere Arseni, gure beste ikasle bat. Aiora gertuko dugu, eskerrik asko Aiora. Bai. Egunon, Arseni, sartu. Bera ukarraniarra da, eta, bera ere, fisika-kimiko ikasle eta teknologiako ikaslea da. Itxaron momentu bat, badirudi ja bigarren buelta emateko zorian dagoela gure oierra arostegi gidaria. Bai, badoa, aupa oier, bera, egurra! Ondo, badoa. Erritmo konstantez, poliki, baina, goratu, lasterketa jasangarria dela, bai? Zer moduz, Arseni? Ondo? Ondo, bai, eskerrik asko, eta zu? Ondo, bai, nire ongi, eskerrik asko garatzarren. Ze iritzi duzu esperientzia honi buruz, lasterketa honi buruz? Ze uste duzu gertatuko dela, bai? Oso ondo. Lehen da biziko postuan bukatuko dugu edo... Ez da ezer gertatzen 6ako 11 arte, baina gero bai interesgarria da. Hori, bai, badidi hori. Lehia lehen da biziko 5 kotxen artean dagoela. Gero
hori da, 6. kotxetik aurrera, ba, azken kotxeraino, ba, apur bat motelago doaz, baina, bueno, Bai. helburua da, ba, bueno, urtero kotxeari hobekuntzak egitea, bai aerodinamikoki, bai energiaren ikuspuntutik, beraz, ba, bueno, urtero ikasle berriak etorri dela, ba, teknologiako saioetan, ba, berrikuntzak egingo dituzte, bai? Adosna. Bueno, bai, ez esaten du, baina hemen daukagu gurean, venga, Gorka, animatu zaitez gidari bat, Gorkatxo, venga. bai, eskerrik asko atzeri, bai, Gorkak, hori da. Gorka izango litzateke gure 3. gidaria, lasterketan parte hartuko duena, berak ja da beroiketa batzuk egin du kotxearekin. Zer sentsazio izan dituzu? Pistan zehar, zirkuitun zehar. Onak, Bai. zirkuitu oso onara. Bai, gomendatzen diozu edozein ikasleri Bai, hemen parte hartzea eta guapo da. bai, abiada bizia hartzen da, abiada handia hartzen da. Bai, hemen hor luzin ez, baina aldatza bajat ez unire, bai, oso eno. Hori da, batez aldapa beran. Eta aldapa goretan edo, zer? Bada, bueno, ondo, aurrea. Kosta egiten zaio Bai, kotxeari agian edo. pentsatzen araño, beto. Bai, ondo. Hori da, azelerazio hori. Bai, Azelerazioa hori, hor da, ez? Hobetu behar duguna. Eta, bueno, bai zen ikusten ari direnei une honetan eskerrak eman nahi diegu, bai, zuzenean. Eskerrik asko gure retransmisio hau zuzenean jarraitzeagatik, bai, ze izan ere azken momentuen abisatu dugun zerbait izan da, arazo tekniko batzuk izan ditugu, baina, bueno, ez da aitzakia, bai. Kontua da, bueno, lortu dugula, saio hau zigorren YouTubeko kanaletik zuzenean emititzea, bai. eta, bueno, lasterketa abian da, eta hori. Zenbat bira ematen dituzu edo, zenbat bira ematea adostu duzu Lau, entrenamentu nio nire 5 minuto inguru txemenu, más o menos, eta hon baino oierrek lehenko belti, 4 berro eta pikuneren jau, Ostra, harinan jau. Vale. Ordune 4 buelta eta aldaketi. Eta 2 ez, oier. Eta 4 guretxain alen dut, eta eroneo. zuen alduzu hori ikusleok, 4 minutu eta 50 segunduan eman du oierrek, 55. Lehen da biziko buelta, hau da, ja, iazko bueltarik onena, 5 minutu eta 5 segundutakoa hori ja marka utzi du. Bai. Ostra, hori oso datu ona da, hori ondo. Bai. Oso ondo. Espero kotxearen bateriak eustea, ez? Eta Bai, zure txanda heltzean, Hone aurreko hori da, pixka jausitxe eta ontsalien danine gaizkaz hori gu, pixka daltzatea. Kotxen aurreko kortxu pixka bera jundu. Bale. Beraz, kotxea boxesetan sartu beharko da aurki, hori da. Baina, bueno, zenbat denbora beharko duzu hori konpontzeko edo? Xebez, da, eskukin altabizu pixkat, Bale. kortxu dako ben aurren pixkat bera jausile gaizka kontratu dira. Bai. Kontxaloa kontratu torne, hori gazta ero berdu, hori igual, hirugarren partide, ez? Bale, hori da. Bai, badirudi oier izkina hartan dagoen kotxea dela, Ikusi trampa. agian, bueno, gaizka eta alen zain daude, Uste hot, badirudi ez dela sartuko beste, agian buelta bat Iruru, itxarongo duela. batu, pixkat. Eta hauke batu, ez ikusten, pixkat altzata igual. Bai. Bajan berdau, pixkat gora, goxan da. Bai, ikusten da, bai. Aurreko parte hori, ez? Hori da. Orduan, zer adostu zuen 4 buelta eman eta Bai, eta Orduantxe- horra lenta, gero neu bestela goz. ondo. Zeintzuk izan dira, Alen eta zure markak, entrenamenduetan? Ez da, 5 minuto eta 2 minuto bat hortxonga, 5 exacto. Igual, berseo zeberagua, zeo segoragua, 5. Ondo. Eta auto aldaketa hori egiteko trantzizio hori, denbora asko behar duzu edo, Altza eta bajaz, pini berdau gero, walkie-talkie gaizka juteko abisaten, kasku, zintxuroi, hori harin etxen da. Hori da. Eta gero antolatzaileek baimena eman behar dizute edo Bai, zuek erabakitzen Ba, duzu. guztu baiet, lehen hemen dixek Bai. jo, baina hon ez da, izango behar, bai, guztu baiet. Ondo. Hemen ja badaude kono batzuk eta prest, bai, bidea Boxez, sartzea zen, adierazteko, boxesetakoa. ritmo baja,
Uste dut, hori da. hemendik eta sartu, eta kotxe aldaketik. Hori da, garrantzitsua, boxesetara lasai sartzea. Bueno, eta eskerrik asko Gorka, zure arretagatik, orain Aimar Blanco sartuko da, baita ere teknologiako eta fisika kimikako ikaslea. Arratsaldeon Aimar, zelan, zer moduz? Ondo. Zelan ikusten duzu gure gidaria? Ondo. Ondo. Horreko urteko bizkate harinagoa, Bai. eta hoxera... Bai, badirudi arazotxo bat izan dugula aurreko partearekin, baina bueno, pare bat tornillo kendu da berriz ondo kolokatuz, aurrera joango gara. Hori da. Entzun alduzu fisika kimikan egingo dugun proiektua, bai, gustatu altzaizu, Fizika asko ez gazta guztaren, baina... Kimika zalea dugu gure Aimar. Ondo, bueno, taldek egingo dugu proiektu bat izango da, zuek irabaki nor izango den gidaria, bai, guk gero egoera hori, txakurrarena, kotxearena patioan simulatuko dugu, bai, gure reakzio denborak neurtuko ditugu, olaz baten bitartez, ikusiko duzue oso proiektu divertigarria dela. Eta gainera, formulak eta segituan ikasiko duzu. Zenbat denbora daramagu, jada, gutxi gorabehera, 20 minutu edo. Lasterketa, ja, badoa bere 25. minutuan edo sartun da. 8 kilometrotan 400 metro egin ditu, kotxeak. 35 kilometro orduko abiaduran, hau da, kotxearen 30 muga hori gaindituta. Ondo. Datu bikainak dira. Bai? Iaztik ona egindako aldaketako bat izan zen bateriaren gainberotze hori, hobetu genuela, gaizka asketa teknikari eibartarrak, gure irakasleie eta laguntzaile eibartarrak errefrigerazio sistema jarri baitzion. Zitzeko hori bat. Geuk egin ginen hori ikusten eta hori da. kable bat soltazin eta gero geuk egin konpontzen. Hori da. Nola funtzionatzen du Aimar, kotxe elektrikoa? Azaldu aldezakezu gutxi gora bera elektrikoa da, ez? Orduan ez dauka motor de kombustioa. Ez dauke, gasolinestera erier eta bakarri bateixa bateaz, bateixa bateaz funtzionatzen dago eta 12 voltioko hori, bi bateixa erabiltzen dago. Eta horreaz, azkartu. Berunezko bateriak, ez? Pixutzu astunak dira. Ondo. Bai, orduan, ez dauka errekuntzarik. Osea, kotxe auto jasangarria da, ez da, ingurumenarekiko ez da bat ere kaltegarria. Bai? Guratu behar dugu, diru laguntza batzuk jaso genituela, bazar txinotik, kide eta beste, patrozinatzaile, baina, horiek ere, ari ere esker bereziak. Beraz, hori, 12 voltioko bi bateria. Ondo. Eta motorrak ze indar hartzen du, 240 newton. Ondo. Hori da, 2000 revoluciones por minuto. Vale, hemen dago Oier, ja laugarren bira eman du. Opa Oier, venga! Gaizkarekin, eskuarekin okei bat egiten bezala egonda, agurtzen bezala. Ez dakigu zer izango da gure jokaldia, buelta eman eta beranduago sortu boxesetan, edo 5. bueltari itxaron agian, ez? Naiz eta 4 eman dituen, eta, bai, Gorkak dio agian 5. egingo duena. Bueno, hori, gure babesle guztiak lehen aipatu dituena eta gehiago, bai, horatu bideo honen bekaldan ikus ditzakezue, beraz, eskerrik asko, bai, esker bereziak babesle guztiei, bai? Bueno, horre bada beste kotxe bat, baina askoz motelagoa, bai? Bueno. Eta zer beste aldaketa edo egin dituzue kotxeari dagokionez, teknologia saioetan? Kilometro bizkat gehia etzen dago, kilometro horrela, eta otzitzeko motorra ipinitzauela, porque zelan berotu etxezan gehia eta zizun.
eta hoxe, Hori da. kable batzu falta zinela eta konpondu eta... Gero agian beste proiektu batzuetan zentratu zarete, ez? Bai. Dronak eta... Mhm. Bueno, ez Eta dakit. ere bai, aurreko partidu izan jenti, ipintzen como gogorraua, eta pilune iguan erago, hoxe. Hori espuma hori edo, Bai, ez? horrenak. Bai. Hori da, bai, horre San Mameseko lasterketan beste auto batzuen aurka talka egin genuen, zoritxarrez, eta hor aurreko partean kotxeak atxura txiki batzuk, arrakala txiki batzuk jasan zituen, eta horiek konpontzen ere eta margosten ere egon dira, bai, beltz kolorez. Zer... Esan da, zazpigarren duzela ondarro, nahiko postu ona. Notizia ona, bai, 10 baikara, beraz, 3 postu, alantatu da. Bederatzitik zazpira, beraz, ondo. Claro. Hori da, gero, agian, hori da, boxesetara sartu, beste batzuk jarraitu, hori aldaketak ondo ditezke. Bueno, gure helburu nagusia goratu, ongi pasatzea dela, amaiera arte eustea, hori da, osea, ordu eta erdiko lasterketa egitea, bai, orain arte aurreko bai iaz, bai aurten San Mamesen ere arazoak izan baikenituen karrera osotasunean irauteko edo eusteko, eta hori. Beste momentuko beste datu batzuk jaso ditugu, kotxeak 11 kilometro egin berri ditu, eta bataz bestez 35 kilometro orduko abiaduran doa. Beraz, Aurreko urtetik galtzen. eusten, hori da. Oso ondo. Ikasle batzuk ere bekaldean daude, bai? Ikusten eta, bai, mentxe behian. Ikusten, bai? Gogoratu, bigarren solairuko terratza zabal batean gaudela, zirkuituaren erdian dagoen eraikin baten goikaldean, eta, hemendik ere biztak paregabeak dira. Eskomatik eta ezkerretik bisitatik ikusleike. Hori da. Nahiko zabaldera minateko. Hori da, ondo. Gure ezkerraldean helmuga ikusten dugu, zirkuitoen nabarra jartzen du, pankartan, eta eskuinaldean, zirkuituaren gainontzeko zatia. Vale. Da orain, eskerrik asko Aimar, orain Beñate Urriola Beitia sartuko da berriz ere, zerbait esan nahi baitigu. Bai, esan Beñat. Azken natorre den hori esatera, azken batazbesteko 5 minuto izango ditugula zuzenean, bestela luzeegia izango da retransmisio hau eta ez da plana, ez? Zaituztegu aspertu nahi, Hori da. Baina, espero dugu gustuko izatea, zuzeneko hau, eta... Ez pentsatu oraindik amaitu denik, oraindik txapa pixkatxoa sortatu behar dizuegu. Ari da. Badira, ume batzuk ere, beste zentru batzuetatik etorri direnak, bai? Etorri dira, bai, beste zentro batzuetatik, Portugaletik ere, Markinatik ere, Espainiko aldetik ere etorri dira pare bat ikastetxe edo erakunde edo, esaterako. Hori da. Eta, bueno, hemen dago. Anistasun kulturala eta ez. Bai, talde ezberdinak, hori da. Bai. Arestian, lasterketa hau hasi baino lehen, 16 urtetik gorakoen lasterketa ere egon da. Hor, kasu horretan, kotxeak askoz ere azkarragoak ziren, aerodinamikoki hobeak, bala itxurakoak, batez ere bazegoen bat oso azkar joaten zena, eta hori. Bai, eta, bueno, ez dakizue, baina guk orain amaituko dugun momentua eta gero, motorrak egingo dute MotoGP itxurako lasterketa bat, baina ez MotoGP, ez pentsatu. Eta, bueno, hori bai, izango dela azkarragoa, Josuk esan duen modura aerodinamikoakoa, dena gehiago, ez? Motorrak dimentsio handiagoak eta dira. Aireak eragiten duen marruskadura hori, murrizteko. Berriz ere fisika sartu dizuegu. Resistentzia murrizteko, hori da. Guztia dago erlazionatuta. Bez?
informatika, hemen ordenagailuen muntaian, fisika, mugimenduarekin, Hori da. abiadura, bueno, Dena. dena. Eta gero esaten dute jendeak fisikak eta ez dutela balio zertarako. Hemen duzue. Bai. Aldaketa egiten ari dira, momentu honetan Bai, egia da, momentu bai, honetan bekaldean oraintxe. ikusten dugu, Alen Zabala sartuko da, haupa Oier, zorionak egindako lanagatik, Oier, bada gaizka Alen Zabalari laguntzen, Hemen doa. berriz ere bidean inkorporatzen ari dira, Apa, Oierrari da oki. laguntzen bultza eginez, Eta eta hasi da. bado Alen. Hasi da, lehen 12 Haupa zenbakiarekin. Alen, venga, egurra! Ekodreai fondarra behatxei. Hori. Hori da, kotxan txatxita. Hori. Bai, Aixalan potxen jarte beti. hori Ez da. ga geldituko. Orain Oierrek bere monoa, bere txalekoa erantziko du, bai, txaleko Bai. berezia, Bai. kolore belzduna, marra zuriekin, Bai. bai, Eta logo bi kotxeen arte, hori da, logoekin, paparraren aldean, ez? Eta bueno, orain, lakorka, hori bai, bizkate aldaketa bat egingo dugu, eta ez dena agertu ikasle bat agertuko da. Mohamed, Hori da. nahi duzen moduan deitu. Hori da, eskerrik asko, baina beste eskerrik asko. ikasle bat sartuko da, elkarrizketanetara, Apa, Moja. moja du, gurekin, hori da, zelan, moja, Ondo. zelan ikusten duzu lasterketa oro har. Ondo, esperientzia ona da, verdad? Eta, bueno, venga, disfrutate, pixkat. Gustatuko leitzaizuke zuri ere gidatzea kotxe hori, parkatzea, Bai. Kurbak eta hartzen, eta velocidadiaz. Desiatzen egongo zara, Bai. benetan, 18 urte egin eta benetako kotxe bat ere izateko, ez da? Asko. Ja, edo agian motorren bat, edo ja gidat. Ez motorra, gitxia motorra. Geixakotxe. Bizikletan ibiltzen dira hauek, ikasle hauek. No, edo futbolea, no, ez dakit. Ondo. Bueno, orduan beraz, bai, momentu, bueno, ez? Esperientzia polita. Lagunakin eta esperientzia ona. Ondo, hori da. Bai, pena da, ikasle gehiago animatu ez izana, baina, bueno, 26 ikasle batu gara gaurkoan, bai, esan bezala 3 gidari, 4 irakasle eta hemen ari gara zuzenean, zuei kontatzen, ondarrun zaudeten guztioi, ba, nola doan, zer moduz doan karrera. Karrera oso polit doa. Bai, berriro arazo tekniko txiki batzuekin ari garela, baina bai, horrengorak. Hemen emon, eta sartu, egon zaien lekuna. Bai, arazo tekniko batzuk izaten ari gara, 2 mugikorra ditugu, bata lasterketari begira dago, bestea, entrebistatzen ari dena Josu Nineu da Mogari kasu honetan, entrevista jasotzen elkarrizketa hau ematen ari den ikasleari, eta beste mugikorrerekin arazo txiki batzuk izan ditugu. Baina orain, zuek ikusleok hobeto ikusteko eta miresteko zirkuitu hau, Aimarrek, beste ikasle batek mugikorreri hartu du eta saiatzen ari da mugikorreri mugituz, zirkuituko beste zonalde batzuk zuei erakusten. Egia da, seinalea, wifi seinalea galdu egiten duela Aimar oso urrun baldin badoa, baina, bueno, zuei irudiko bena ematen saiatzen ari, ezta? Bai? Hemen zue begiek zer ikusten dute, Moja? Holan, deskribatu, ezazu. Ikusleen abiadora handixe, eta moen ondo. Ondo, bai, zirkuitua zabala da, ez? Ez dauka lan aldapa hundirik. Oso zuzena da. Hori, girariek ere esan dute aldapa bera izan dela. Bueno, eta hemen ditugu baita ere beste 2 ikasle, Eiart Andrades eta Mikel Torres, bai, elkarrizketara sartuko direnak, hori da. Agur, Moja, eskerrik asko, bai. Bai, zuzenean, beste 2 ikasleek haien sentsazioak komentatuko dizkizuete. Hemen ditugu Mikel eta Eiar, hurbildu zaitezte. Zelan, zer moduz ikusten duzu lasterketa? Oso ondo. Ikusten dut. Gogoaz, ikusten dut Anei eta Oierrei. Eta espero iragazti ez.
Bai, hori da. Zer moduz ikusten duzu Alen, gure gidaria? Trebe? Nik Gitarrarekin? ondo, Alen ondo, baina Bai. gorka hobeto ikusten dut. Hemen ere gure ikasleek gidarien artean ere badute bere favoritoa, baina bueno, hirurak dira bai ala bai trebeak eta onak, bai, kotxea gidatzen. Bai? Bueno, eta bai, agurtu nahi dugu baita ere Ondarroa BHI, noski, gure eskola eta ikaskide zein irakasleak. Eta honekin elkarrizketa bukatuta emango du, bai? Beraz, agurtuko ditugu, venga. Esan agur. Agur. Aupa Ondarroa BHI. Aupa Ondarru. Aupa. Agur.